urteetako borrokei esker lortu dira egun euskara bermatzeko hainbat arau eta jarraibide ezartzea, baina ezagutzen aldituzu euskararen erabilera normalizatzeko arauak. Badakizu Donostiako udalaren parte diren enpresa, erakunde publiko, partzuergo edota fundazioek euskaraz eskaini behar dituztela euren zerbitzuak. Badakizu bide publikoan egiten diren jarduera baimendu guztiek euskarari lehentasuna eman behar diotela. Eta mapetan, planoetan, diruz lagundutako eta babestutako jardueretan, karteletan eta publizitatean euskara lehenetsi behar dutela. Arau gehiago ere badaude, baina errespetatzen aldira. Zoritxarrez, etengabe urratzen dira euskaldunon kalterako. Ardura udalaren adenarren, herritarrok ardura ere badugu urraketen berri eman eta salaketak egiteko. Erregistratu kexa udaleko bulegoetan, erabili akullari aplikazioa, edo etorri Bagera elkartera eta bertan lagunduko dizugu. Bagera lakonor, defendatu zure eskubideak.